Asuri beltza dantzan lehenengo pausua dugu. Erdizka, eskuinta hiru, baztan eta baztan. Eta bestalde bigarren pausua. Atzera, atzera. Lehenengo pausuarekin hasita, 3 errepikapen egingo ditugu. Bigarren pausua aldiz, 2 errepikapen. Dantza hau borobilean dantzatzen da, eta norabide berdinean dantzatuko dugu denok. Lehenengo pausuarekin hasteko prest, erdizka! Asuri beltza ona dut bainan xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nire oinetan bigarren errepikapena, zertan ari ez bakar dantzatzen, agertzen korputz erdia, suilun horrek argitzen badin agiriko hirugarren errepikapena. Asuri beltza ona dut bainan xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nire oinetara begira. Ikusten duzuenez, lehenengo pausua borobilaren barnealderantz begira bukatuko dugu. Bigarren pausua honela hasteko. Bigarren pausurako prest, atzera! Bigarren errepikapena, bigarren pausua bukatzerakoan, berriz borobilaren norabideruntz jarriko gara. Lehenengo pausuarekin jarraitzeko. Asuri beltza ona dut bainan xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nire oinetara begira. Egin ditzagun 2 pausuak jarraian. 3 errepikapen lehenengo pausua eta 2 errepikapen bigarrena. Prest, aurrera! Asuri beltza ona dut bainan xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nire oinetara begira, zertan ari ez bakar dantzatzen, agertzen korputz erdia, suilun horrek argitzen badin agiriko ez guztia. Asuri beltza ona dut bainan xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nire oinetara begira. Primeran, praktikaldiarekin bukatzeko, dantza osoa egingo dugu erritmo arinago batean. Prest, erdizka! Asuri beltza ona dut bainan xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nire oinetara begira, zertan ari ez bakar dantzatzen, agertzen korputz erdia, suilun horrek argitzen badin agiriko ez guztia. Asuri beltza ona dut bainan xuria berriz